Enkarterri emakumeen begietatik, landa eremuko emakume aldunduak. Jarduera honen bidez, Enkarterri aldetik, Enkarterriko landa eremuko emakumeak ikusarazi eta ezagutu nahi ditugu. Landa eremuko 9 emakumeren argazki erakusketa honetan, erresilientzia, berrikuntza eta lidergoa ikusiko dituzu. Emakume hauek ez dira lan inguruan laguntzen ari. Emakume hauek funtsezkoak dira. Enpresaburuak dira, indarra eta jarraikitasuna dira, garapen ekonomiko eta soziala dira, lurraldearen oraina eta etorkizuna dira. Gure landa mundua erdizka baino ez da kontatu luzaroan. Miresmenez egon gara landutako soroei, hazienda zainduari eta herri biziei begira, baina askotan ahaztu egin zaigu nork eutzi dion errealitate horri, emakumeek. Enkarterri alde lan garapenerako elkarteak argi dauka. Ez dago garapen jasangarririk, berdintasunik gabe. Argazki erakusketa hau justizia eta argiaren ekintza bat da. Metroan ikus dezakezu hilabete hauetan. Enkarterri emakumeen begietatik.